hemen egotea ez da kasualitatea, kasualitatea, kasualitatea. Bizkaitar bakarra da gaurko saio honetan, munduko hoberena zara zu benetan. Miren pozgarria da egotea bertan, ondo hildatzen zara saio guztietan, saio guztietan, saio guztietan. Lasarteko neskatxa polita zara zu, pertsoak abestean beti difartxu. Pelota batzuk gara hori badakizu, moño hori egiten erakutsi aizu, erakutsi aizu, erakutsi aizu. Egon zaitezte hauek gurekin oso adi, aurkeztuko